2008an Donostian jokatu zuten lehen lautardiko finala elkarren kontra. Bost eta huts jarri zen Aimar, sakea berreskuratu eta aurre hartu zuen Hirujok. Iberokoaren zazpigarren tantuan ezkerreskuko atz txikian min hartu eta aldageletarako bidea hartu zuen Aimarrek. Arekin batera Hirujoren boladauna apurtu zuen. Sakea erabakigarria izan zen lanerritan sei zituen eginda Aimarrek. 22 eta 17 amaitu zen finala. Aimarren laugarren txapela zen Kaiolan. Hiru urte geroago egin zuten topo berriz ere Kaiolan, bigarren finala Bilbon jokatu zuten. Olaizolak uste baino garaipena erosoagoa lortu zuen, sakearekin, min egin zion aurkariari, sei sartu zizkion. 22 eta 12 irabazita jantzi zuen bere bosgarren txapela lautardian Olaizola bigarrenak. Julian Retegiren marka ondu zuen 2011ko finalean. Lehenengoa Donostian, bigarrena Bilbon eta hirugarrena Gasteizen jokatu zuten iaz. Final handia izan zen, Hirujo txikitzera atera zen lehen zati bikaina egin zuen 12 eta 6 aurreratu zen. Aurkariak eskuinez sakeak eramateko arazoak zituela ikusi eta kantxa erdira ateratzen hasi zen orduan Aimar Olaizola irauli egin zuen neurketa 22 eta 16 irabazi zuen. Aimar Olaizolaren zazpigarren txapela zazpitik zazpi final irabazita.